ikaragarri hartanok egin duena, mutilonek egin ezin duenik, ikusi alduzu? Zirraragarria da mutila uleian ikustea. Dantzapausua baliatu du ungariarraren kombinatu alurrera bota eta bere endorfinei pultzada bat emateko. Zoragarria, artista hutsa da. Kirole derrau artearen mailara eramaten du. Ungariarra komunera doa ornidura bila, baina zaildu dagoeneko txapelketako lehian jarraitzea. Bejonda izul hartano, gira eta buelta. Kirola ulertzeko bere astapen eta jumeatek. Hain zuzen, 2000 urteko glaziazioa. Gara horrean jendea zorauta zan, mendi lasterketakin. Naiz da, kristo lotza hietzean, ateatze zaitzen zen. Ta izoztu da, azaltzen zioa eskinatan. Karo, hori momentu baten, debekatu inbehar izatzean. Mutilonak ez du sekule ikasiko, badoa berriz ere txekiarraren bila. Badaki xirri batzu bere endorfina kopurua biderkatuko luketela eta horixe du helburu joanan. Krakoviak Europako txapelketatik 4 aldiz utzi du saiakera berbera kalean Amerikarra. Eta kalabazak, Amerikarra kalera eta txekiarraren endorfina gora. Ala da joanan, baina maitasunak gauza hauek ditu. Azkenen, mendi lastarri beratzen bila jendea bi munduta dizetorrean. Batzuk? Parrandatatik, desfasatu puta batzu zituan, eta pizitxarra usteko, ba mendik horrek aitera zituan. Eta bestek, manifatatik, hauek Euskal Gatazka bukatu zianen, eta atezateko Euskal Herri guztin ezarri zianen, ez zuketzenik, eta hauek bide berri nartu zien. Dereko hark, kriston iztiu kantola zizkian kalen, eta hori dana kanalizatu beharra zioan. Hortako, sortu genean, ultrafesta. Eta eskora, mena, mistroz dizizki, skoši novi vietzi, ale s tjema djema, je to nemožný. Skúšila som dneska aj nejaký iný prašky, ale bez efektu. Tí sú moc, moc dobrí. Toho bada, proti ním nepôjdu. Eta betiko nahi ritxi gara, Joseba. Ezen ez beirazko esferarik behar, txapela hartano eta uzkiren artean egongo zela jakiteko joanan. Mende honetako kirolaririk handienak ditugu. Mirarizko gorpuzua den jabe dira gainera, Turkiarrako 22 pilula janditu finalean zehar eta begira nola harin den dantzan. Bai, ala da joanan, eskola zarrekoa dugu azken uzki. Oso txipla da, txipo lokiak hartzen zaie, gorpuzua jarriatzen dituen endorfinak zenbatzen ditu. Eta nor gira bazten duen, de puta barrena pasatzen duenak! Zergaitik pasatzen dute hain ondo eta zuk ez? Egin ezazu Gunter Hartanok bezala eta pasa ezazu de puta madre! MDMA Barrakus. Barrakus honek ez du egan egiteko beldurik. Hartan munduko txapela jarri dezake hirugarren aldiz, baina azken uzki oso maila hartuan ari dago. Bankokeko urrezko pilulatik ez dugu hain amaiera estu bat ikusi joanan. Bi minutu aurretik eta azken uzki laugarren aldiz munduko txapeldun izatetik oso gertu. Isieko armaren bat izango ote du Hartanok maukan ezkutatuta. Gaur egun, ultrafestako kirolari dituk prestigio sozial gehiena zeugekenak. Munduko txapeldu izatzea lehenen euskaldun, eh? Lehendakari izatzea gero! Hogeita mar segundo munduko txapelketako finala amaitzeko eta Turkiarrak aurretik jarraitzen du. Hartanoren ametxak amets izaten jarraituko duela dirudi aurtengoz behintzat. Zertan ari da, barrera gerturatu eta endorfina 2 puntu jaitsi zaizkio, honek itxura txarra du. Horrelako artista batekin ez eman amorerik azken unera arte joanan. Badu zerbait prestatua abeasaingo semeak. Ikaragarria, tabernako guztiak onbidatu ditu trago batera eta 100 iritsi dazken segunduan. Txapela eta munduko errekorra Gunter Hartanorentzat, zinezte zina. Ba, lehenik eta behin nire dilerrari, beti orotagatik, eta baita ere, ba, gehiago izin duzunean eta paro kardiakotik erdu zaudenean jarraitzeko eskatzen dizuen horiei, ez? Zue gabe, hau ezin ezkoa ditzateke. Bai, asko prestatu naiz, behasen gau festatan jo eta soaritu nintzen, San Ferminetan ere hiru gau pasa genituen jarraian, hori bai, foiatu gabe. Guain, guain antio pina. Ezeet! Urrengo erronka, ea bestea zabari garkitzen du! Aizuta, hau nez bota bazu, eh? Hau, 2015. Ba, txupi. Txupi esaten dezu bai? Ba, eh? Txatxi. Txatxi? Guai. Guai, bueno, txatxi. Pero le,